Kaixo, bideo honetan bata atala azalduko dizuet. Teknologia digitalen bilduma berrikusi dut eta erabiliko barkatu, erabiliko ditudan teknologia digitalak azalduko dizkizuet. Dokumentu honetan jaso ditut erabiliko ditudan teknologia digitalen bilduma eta azalduko dizuet datuen babeserako orientabidea jarraituz zein jarraibide jarraituko ditudan. Nire kasuan, Sinbalu tresna zen, gorriz agertu zitzaidan bakarra. Kasu honetan hezkuntzan ez nuen erabiltzen Sinbalu. Bai, modu personalean, baina ez hezkuntzan. Orduan, hezkuntzan ez dudanez erabiltzen, jarraituko dut hezkuntzan ez erabiltzen. Eta honekin ja ez nuke arazorik izango. Bai? Modu pertsonalean antolatzeko erabiliko dut. Gainontzekoak, horiak agertzen zitzaizkidanak, neurri batzuk hartu behar izan ditut datuen babeserako jarraibidea jarraituz berde agertzeko. Eta hemendik aurrera guztiak berdez agertuko dira azalduko dizkizueten gomendio eta ohartarazpenak jarraituz. Erabiliko ditudan tresnak 6 dira. ChatGPT-a, ChatPDF-a, Kahoot, Edpuzzle, Moodle eta Canva. Guztietan jarraitu ditut, bai ohartarazpenak eta gomendioak. Baina, bi kasuetan, Edpuzzle eta Canvan ikasleen erregistrorako jarraibideak ere, pribatutasun politikarako jarraibideak jarraitu behar izan ditut. Kasu hauetan, erregistroa eskatzen delako. Gainontzekoetan ez. Jarraian azalduko dizkizuet jarraituko ditudan ohartarazpenak, gomendioak eta ikasleen erregistroari dagozkion jarraibideak. Ohartarazpenetan. 10 puntu hartu ditut kontutan. Oro har, hezkuntzak eskaintzen dizkidan tresnak erabiliko ditut. Nire kasuan, Moodle. Eta gainontzean, baloratuko dut, ea beharrezkoa ditan edo ez. Hezkuntza plataformak eskaintzen ez baldin baditu, tresna publikoak erabiliko ditut, eta nire kasuan aukeratu ditudan guztiak horrela izan dira. Moodlea ez den kasuan, dagokion baimena eskatu beharko zaie tresna erabiltzeko. Kasu honetan, 14 urtetik berakoei. Nire kasuan oso gutxi dira 14 urtetik berako ikasleak. Eta 14 urtetik berakoei beraz eskatuko zaie beraien tutoreei, eta 14 urtetik gorakoei ikasleei beraiei. Baimena. Bestalde, gomendatzen dena da, badagoela datua babesteko ordezkariaren figura bat, eta gure kasuan ere, figura horri kontsulta egingo zaio erabiliko diren tresna guztien aholkua eman dezan. Oro har, ikastetxeko tresnak erabiliko dira, datu pertsonalak tratatu behar direnean, adibidez bertaratzeko faltak, gaitasun proben ebaluazioak, eta beti horrelako kontuetarako ikastetxeko tresnak erabiliko dira. Inolaz ere ez, aipatu ditugun tresnak eta ikastetxetik kanpoko tresnak. Eta aipatu ditugun tresna guztiak hezkuntza eremuan erabiliko dira. Irakasleak erabiliko ditu, ni neuk edo ikasleak. Hortik kanpo beste inork ez. Eta 7. puntuan azaltzen den bezala, biltegiratzeko eta kontserbatzerako lanak biltegiratzeko eta kontserbatzeko Moodlea erabiliko da. Hortik kanpo tresnak ez dira erabiliko. Ikasleen lanak eta probak ere ez dira zabalduko. Horretarako Moodlea erabiliko da. Edo ikastetxeak eskaintzen digun bestelako tresnaren bat. Kasu honetan ere, hau da, gurasoei eta legozko tutoreei jardueren berri emateko ere, ikastetxeko eta soilik ikastetxeko tresnak erabiliko dira. Eta bukatzeko,
ba, badakigu tresna guztien erabileraren ardura irakaslea dela, ni neu, eta arduraz gain erantzukizuna ere bai. Orduan, araudia bete beharko nuke eta betearazi beharko nuke. Hainbat gomendio ere ematen zaizkigu tresna horren erabilpenean, eta ondorengo gomendioak, 9 gomendio jarraituko ditugu. Kasu honetan, egiaztatuko dugu aukeratu dugun tresna horren funtzionalidadea ez dagoela ikastetxeak ematen digun beste tresna batean. Kasu honetan Moodlea badaukagu, baina aukeratu ditudan beste tresna guztien funtzioak egiteko kanpoko tresna bat aukeratu beharra daukat. Bigarren gomendioa da datu pertsonalei dagokiona, eta datu pertsonalak erabiltzea ekidingo da denbora guztian. Tresna irakaslearen erantzukizunpean erabiliko da. Hau da, nire erantzukizunpean eta nire datuak jartzen baldin baditut, ni naiz erantzule. Ez ikastetxea. Ikasleen erregistroari dagokionez, ikasleak erregistratu gabe tresna erabiltzea lehen etsiko da. Horretarako, adibidez, kode baten bidez funtzionatzea. Kajutaren kasuan, horrela egingo genuke. Erregistroa derrigorrezkoa den horietan, anonimotasuna bermatu beharko da, edo pseudonimo bat erabili. Eta hurrengo puntuan adierazten bezala, ziurtatu behar da, anonimotasun eta pseudonimori gero desagertu egingo dela. Ez dela identifikatuko ikaslea. Segurtasun politiken argibideak askotan ez dira oso argiak izaten, baina nolabait argitasun hori ziurtatzeko ulergarria dela eta erraz ulertzeko modukoa, ikasleei emango zaizkie segurtasun politikak modu argi batean. Eta hori da, ziurtatu behar dena, 6. puntu eta 7. puntuko gomendioak bermatzeko. Baita ere, lehen etxiko dira, Europar Batasuneko zerbitzarietan dauden tresnak. Eta kasu honetan, aukeratu dagoen tresnak ez daukaten nazioarteko transferentziarik. Aipatu dugu, bi tresnatan ikasleen erregistrari erreparatu behar diogula, derrigorrez ikasleak erregistratu egin behar ditugulako. Kasu honetan, ziurtatu behar dugu, datuen babeserari buruzko Europako legedia betetzen dela, ikasleari modu argi eta ulergarrian emango diogu informazioa, hau 14 urtetik gorako baldin bada, eta 14 urtetik berako baldin bada, ikasleari zein bere guraso edo tutorei. Eta baimena ere eskatu beharko diegu 14 urtetik berako guraso eta tutorei eta 14 urtetik gorako ikaslei. Eta baita ere, lehen aipatu dugun bezala, eta kasu honetan ere bai, datuen babeserari dagokien ordezkariari kontsulta egingo diogu, ikastetxean badago arduradun bat, eta erabili behar ditugun tresnen datuen babeserako politikari buruzko kontsulta egingo genuke erabili aurretik. Kurtso hasiera. Eta hau da, berrikuspena egin ondoren, erabiliko dudan teknologia digitalen bildumaren informazioa. Eskerrik asko zuen arretagatik. Ongi izan.